EH Bilduren sorreraren 10. urteurrena gogoratzeko ekitaldia Iruñan. 136 koronavirus kasu atzeman dira Nafarroan azken egunean. Nafarroko gobernuak foru lurraldea irekiko du igandean eta gaueko mugikortasuna 11:00 goizeko 6:00 mugatzea proposatu du. Persona migratzaileak hartzeko planak eta kultura arteko bizikidetzarako estrategiak Nafarroko herritarren ia 3.000 ekarpen bilduko ditu. Langabeziak behera egin du Nafarroan bigarren hilabetez jarraian 742 persona gutxiago daude langabezian. Iruñako etxez etxeko zerbitzuko langileek bigarren greba eguna egin dute. Iruñako merkataria plazara asteburu honetan udalak tokiko merkataritza laguntzeko martxan jarriko duen ekimen berria. Iruña udazkenean hasiko da 675 zuhaitz eta zuhaixka landatzen Agustinos poligonoan baso autoktono bat sortze aldera. Haur eta familiendako antzerkia Laskoton larun batean Sandu Zelaieko Zibiboxan. Zine klasikoa gaur egungo zinea Los apuros de un pequeño tren Kondestableko Zibiboxean larun batean arratsaldeko 6:00. EH Bilduren sorreraren 10. urteurrena gogoratzeko zenbait ekitaldi egin ziren atzo. Zehazki Nafarroan indar politiko determinantea izan dela azpimarratu dute Bakartxo Ruiz parlamentariak eta Joseba Asiron Iruñako zinegotziak koalizioaren 10. urteurrena ospatzeko ekitaldian. Hamarkada bete da auzitegiak konstituzionalak 2011ko udal eta foru hauteskundetara aurkezteko aukera eman ziola koalizioari. Auzitegi Gorenak alderdiaren legaren zerrendak baliogabetzeko hartutako erabakiaren aurka egin zuen horrela, aldeko 6 boto eta kontrako 5 botorekin. Taldearen parte hartze politikorako eskubidea urratu zela uste du konstituzionalak. Duela hamarkada bat eskuinak inposiziotik eta harrokeriagatik agintzen zuen Iruñan eta Nafarroan EH Bilduren iritziz, baina herritarrengandik gertu egonda bestelako gobernantza eredu posible dela erakusi zuen koalizioak politikariek egindako ekitaldian azpimarratu dutenez. Euskal Herria bildu dela eraldaketarako bidean, burujabetzarako bidean, tresnarik eraginkorrena. Eta konbentzimendu horrekin burutzen ari gara Euskal Herria Bilduren bigarren kongresua. Kongresuaren amaierako fasean gaude. Zuzendaritza berriaren hautaketa daukagu. Orain, animatu nahi dut EH Bilduren militantzia guztia egun hauetan bosta ematera eta igandean beken egingo dugun ekitaldi nazionalean indarrak hartuko ditugu, aurrean ditugun erronka itzel hoiei denok elkarrekin aurrera egiteko. Asteazkenean 2687 PCR eta antigeno frogak egin ondoren 126 COVID kasu berri azaleratu dira Nafarroan. Positibotasun tasa oraingoan 5% igo da. Duela aste bat 181 COVID kasu izan ziren eta duela 14 egun 184. Aste batean jaitsiera 21%koa izaten ari da. Azken egunean etxarriarana zen 11 positibo berri erregistratu dira Arrotxapean 9, Leitza, Tutera eta Barainainen 7 kasurekin eta Alsasun 6. Astearteko amaierako datuen arabera, 14 egunetan pilatutako intzidentzia 100.000 biztanleko 325 kasukoa da, azken astean 5,75ko positibotasun tasa izan da, eta 183 persona ospitalaratuta dira, hoietako 32 zainketa intensiboko unitatean. Horrez gain, 260.620 txerto jarri dira, beraz, 212 personak jarraibide osoa beteta dute, hotz, txertoa har dezaketen biztanle guztien 1,438ak. Gainerako, 181.388 persona gutxienez dosi bat hartuta daude, hau da, 16 urtetik gorakoen 132,80 gehiak.
Nafarroko gobernuak maiatzaren 9 aintzinera malgutuko ditu koronavirusari aurre egiteko prebentzio neurriak alarma egoera indargabetu eta gero. Zehazki indarrean dauden neurrien gaineko berrien artean, foru komunitatearen itxiera perimetrala kenduko da, etxeetan 2 bizikidetza unitateko 6 persona gehienez biltzea gomendatzen da. Bizikideen kasuan izan ezik eta ostalaritzako terrazak 10 arte ireki ahal izango dira. Gauez mugikortasuna mugatuta izango da, 11 goizeko 6-tara. Gainerako neurriak bere horretan mantenduko dira eta berriak Osasun Kontseilariaren foru aginduan jasoko dira. Agindua igande honetako 12 sartuko da indarrean, egun berean Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratuko da eta indarrean izango da maiatzaren 20 bitarte egun hori barne. Horrela azaldu dute Javier Remírez lehen lehendakari ordeak eta Santos Indurain Osasun Kontseilariak, gobernu bileraren ondoren egin duten agerraldian. Nafarroko gobernuak neurri horiek hartu ditu alarma egoeraren ondoreneko eta horretarako foru komunitatean azken egunotan izandako kutsatze jaitsieran eta txertaketa prozesuaren erritmo egokien oinarritu da bati bat. Neurri berriak Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak bermatu beharko ditu. Aldi berean, Nafarroko gobernua lanean ari da ostalaritzako establizimenduak eta beste jarduera batzuk pixkanaka berriro irekitzea planifikatzeko sektoreko ordezkariekin batera. Modu horretan, atzo arratsaldean ordezkariekin bildu ziren lan talde baten esparruan eta horrela neurri berriak pixkanaka abian jarriko dira egoera epidemiologikoaren asteroko berrikuspenaren arabera. Ildo berean, Nafarroko gobernuak elkarrizketarako prozesua zabaldu du Nafarroko udalerrien eta kontzejoen federazioarekin datorren uda honi begira adostasun batera iristeko herri jaien eta kultur ekitaldien inguruan. Nafarroko gobernuaren migratzaileak hartzeko plana eta kultura arteko bizikidetzarako estrategia prestatzeko prozesuak aintzinera egiten du. Dokumentuak egiteko ardura duten taldek parte hartze prozesu baten bidez prestatzen ari diren diagnostikoen aurrerapenak aurkeztu dituzte. Alde batetik, Andaluzia Acoge taldeak egindako harrera planaren diagnostikoaren aurrerapenak nabarmentzen du Nafarroak ahalegin handia egin duela migratzailei harrera egiteko. Administrazioek erakunde publiko eta pribatuek eta norbanakoek egin dutela, baina hain zuzen hoiek adierazi dutela hobetzen jarraitu beharra dagoela foru erkidegoan bizi diren pertsonen benetako gizartaratze batera iristeko. Harrera egitea oinarrizko beharrizanak asetzea baino zerbait gehiago baita. Prozesuan lan egin duen Aida del Vallek gomendatu du prozedura berrikustea harrera baldintza egokia sortzeko, administrazioan eta gizarte erakunden arteko lankidetza indartzea eta lankidetzako espazio bateratu eta koordinatuak sortzea. Bestetik, Madrilgo Unibertsitate Autonomoak egindako kultura arteko bizikidetza estrategiari dagokionez, diagnostikoan atzeman dute elkar bizitza baketsua dela nagusi foru erkidegoan, hori abia puntu ona dela, baina kulturalki desberdindutako talde eta subjektuen artekon elkar eragina aula dela. Era berean alde negatiboen ikusi duten bazterketa diskursoak zabaltzen ari direla beste toki aunitzetan bezala. Egoera horretan, ikerketa egin duen entitateko Carlos Jimenezek positibotzaio du Nafarroak gaia agenda publikoan izatea eta gizarte erakunde asko lan horretan aritzea. Baina erakundei gomendatu die diversitatearen ikuspegia zabaltzen eta zeharkatasunez lantzen jarraitzea. Diagnostikoa egiteko prozesuan 250 pertsonak eta 100 erakundek parte hartu dute eta 3.000 ekarpen bildu dituzte. Parte hartze hori eskertu nahi izan du Migrazio Politiken eta Justiziaren sailburu Eduardo Santosek diagnostiko aurrerapen horiek aurkezteaz arduratu denak. Nafarroko enpleguak suspertze handia izaten jarraitzen du apirilean erregistratutako magnitude nagusien arabera, izan ere hilabete batean enplegu gehien sortzen duen 3. erkidegoa da. Aldi horretan, langabeziak 1,7 egin du behera. 752 pertsona gutxiago eta gizarte segurantzako afiliazioak 3.358 pertsona ditu. Martxoan baino 1,17 gehiago. 289.273 pertsona lanean pandemia baino lehen 2020ko otsailean baino 457 gehiago. Gainera, kontratazioa 2,87 gehitzeak datozen hilabetetan enplegua lortzeko itxaropen baikorra bermatzen du.
Iruñako etxez etxeko zerbitzuko langilek bigarren greba eguna egin dute privatizazioaren aurka. Zuzeneko kudeaketa izatetik zerbitzua enpresa publiko batek kudeatzea privatizazioaren bidean lehen urratsa dela diote langileek. Navarra Sumaren udal gobernu taldea PSN-ren babesarekin etxez etxeko arreta zerbitzua kudeatzeko enpresa publiko bat sortzea erabaki zuen duela 2 aste. Gaur egun udalak kudeatzen du zuzenean aintzineko legegintzaldian hala erabaki ondoren. Maria Caballero gizarte zerbitzu gizarte ekintza eta kirol zinegotzi delegatuaren esanetan zerbitzua hobetzeko egin dute aldaketa hau. Horren aurrean greba egitea erabaki dute jakinarren zerbitzua jasotzen duten personek kalteak pairatuko dituztela, baina haien alde egingo dute protesta zerbitzua okerrera egiteak haiengan duelako kalte. 11 eta 17 izanen dira hurrengo lanuzteak. Iruñako udalak maiatzean abiatuko du tokiko merkataritza laguntzeko ekimen berria. Iruñako merkatariak plazara. Asteburu honetan emanen zaio hasiera programari eta aurreikusita dago hilean behin egitea. Ostiral arratsaldean eta larunbat goizean hiriko merkatarien elkartekin elkarlanean. Horrela, maiatzaren 7 eta 8 izena ematen duten Iruñako saltokiek beren produktuak kalera ateratzen halko dituzte establezimenduen atean, bere merkataritza eskaintza ezagutzera emateko, udalaren baimena baitute hori egiteko. Iruñeko merkatariak plazara ekimena osasun krisia baino lehen 16 urtez merkataritzarekin hiriago programa egin zen hilabete berean eginen da. Adin guztietarako jarduerak eskaintzen zituen erdiguneko eta Iruñeko auzoetako hainbat merkataritza gunetako kaletan. Iaz pandemia eta konfinamendua zirela eta ezinezko izan zen kalean ekitaldiak antolatzea. Egungo osasun egoerak ere ez du aukerarik ematen kaletan eta plazetan jende pilaketak sortuko dituen ekintzak diseinatzeko, beraz, merkataritza sustatu eta osasuna babesten dituen idei honen alde eginda. Parte hartu nahi duten saltokiek bere elkartearen bidez eman dezakete izena eta zein elkartekoak ez direnak merkataritza eta turismoko alorrarekin harremanetan jarri beharko dira izen emateko. Mezu elektroniko bat bidalita komertzio y turismo abildua pamplona.es helbidera. Eman beharreko datuak honako hauek dira, saltokiaren izena, kokatuta dagoen kalea eta zenbakia, posta kodea, merkataritza eremua eta azpisektorea. Iruñeko merkataria plazara ekimena establezimenduaren atetan produktua erakustean datza, arreta deizeko eta hurbileko saltokien eskaintza herritarrei gerturatzeko. Horrela gune iriketan erosketak sustatu eta establezimenduen barruan bezero pilaketak murriztuko dira. Iruñako udalak Go Green Iruña estrategiaren barnean baso autoktono bat landuko du Agustinos poligonoko 4 kakotx bat hektareako lurzati publiko batean, egun landaretza espontaneoz beteta baitago. 3 urteko epean eta 2021ean hektarea batean 675 ale zein zuhaixka espezie landatzen hasita. Iruña CO2-ren xurgapenean aurrera egitea ekarriko du zuhaitz hornidura honek, hiriko berotegi efektuko gasen isurpenen balantzea, hau da, karbono aztarna hobetuz eta hirian zuhaitz eremu berri bat sortzeaz gain biodibertsitatearen aldeginez. Aurreikusita dagoenaren arabera hiri parke gisa kalifikatutako gune hori birnaturalizatutako da, bertan baso bat sortu zenbait zuhaitz espezie landatuta, hala nola amets, ilaunduna, zumarra, astigarra, urkia, intxaurrondoa eta zerbala, sasitza autoktonoaz gain. Isurpenak konpensatzeko proiektuaren baldintza kontuan harturik, basoa basogintza kudeaketako plan propioaz hornituta dago. Zeina Espainiako udalerrien eta probintzien federazioaren laguntza teknikoaz egin baita. Lanak udazkenean hasiko dira lurzatiaren hegoaldeko zatian eta aurten 700 zuhaitz inguru landatuko dira. Baso masa hurrengo 2 urtetan, 1 kakotx 5 hektaretan handitzea aurreikusten da, landatutako 4 hektarea bete arte. 2021erako aurreikusitako inbertsioa 10.000 eurokoa da, zuzkidura berri honek halaber ondorio positibo erantziak izango ditu, hala nola erabili gabeko gune bat birgaitzea, zoruen higadura murriztea, biodibertsitatea hobetzea eta inguruko paisaia leheneratzea. Azkenik, baso sortzea eta horren ondorioz berotegi efektuko gasen isurpenen murriztea lagungarri da hirian epertain luzean
klima aldaketaren kontrako borrokaren Go Green Iruña estrategiarako. Horrez gain, karbono aztarnaren murrizketa iraunkorrak bide emanen dio. Iruñari klima aldaketaren aurkako borrokarekiko konpromisoa egiaztatzen duten eta Iruña hiri berde gisa kokatzen duten zigilu ofizialak lortzeko. Oraingoz 2008tik egiten ari den ahaleginari esker kalkulatzen dut zigiloren jabe da Iruña. Proiektu hau karbono aztarnaren konpentsazioaren eta karbono dioxidoren xurgapen proiektuen erregistro nazionalaren barnean dago, aipatu erregistroa transizio ekologikoaren eta erronka demografikoaren ministerioari lotuta dagoen klima aldaketaren Espainiako bulegoarena da. Haur eta familiendako antzerkia Laskoton Sanduzelaieko Zibi Boxan maiatzaren 8an. Sorterriko arriskuak atzean utzita Koton familia hirira abiatuko da bizitza eta aukera berrien bila. Hiriko teilatu argien eta lantegiko makina eta oihalen artean amak eta bi alabek abentura berriak eta arrisku ezezagunak biziko dituzte. Baina oraingoan ez daude bakarrik eta gogorrekingo diote zorionzu izateko nahiari. Mende hasierako ehungintzan emakumeek izandako langile borroketan inspiratuta kotondarrak ideia jaio zen. Industria iraultza betean famili baten begiradaren bidez irudi bisuala bat sortu da. Industrializazioaren etorreraz hitz egiten da hirietako exodoa, fabrikaren gogortasuna, baina emakume haien ereduaz ere hitz egin nahi da. Elkarrekin arituz bizitza duinak lor zitzatekela ulertuz. Beti bezala, txotxongilo antzerkiak sorkuntzarako iruditegia, estetika eta antzerki kode berriak eskaintzen ditu, oso lagungarriak aurrei kontzeptu helduak azaltzeko. Azken finean, historiek emozioen bidez bidaiatzen dutelako eta emoziok ez dutelako adinik. Zine klasikoa gaur egungo zinea Los apuros de un pequeño tren Condestableko Zibi Boxan maiatzak 8 arratsaldeko 6. Tifiel herri txiki eta fikziozkoa bere probintziako hiriburakin lotzen duen tren lerro historiko bat du. Eta bertako biztanlek oso zoriontsuak dira zerbitzu honek eskaintzen dien independentziaz gozatuz. Baina trenbide konpainia nazionalak utzi egingo dio bere herritik igarotzen den linea ustiatzeari, autobus zerbitzu moderno baten mesedetan eta orduan jarriko da frogan bertakoen adimena.